Ebi Elizbarrutiko sareko 18 ikastetxe desberdinetako 1000 ikasle inguru Gernika Lumoko San Fidel ikastolan batu dira laugarren Ebi STEAM azokan. Bertan zientzia, ingeniaritza, teknologia, artea eta matematika gaiak erakustarazi eta jorratu dituzte ikasle hauek. Inaugurazio ekitaldian izan dira Jose Mari Gorroño, Gernika Lumoko alkatea, Iñaki Orbe, Bizkaiko hezkuntza ordezkaria eta Joseba Segura Bilboko gotzaia. Egunon, Joseba Segura, gure gotzaina jauna. Egunon, Aritz Orbe, hezkuntza delegatua. Egunon, San Fideleko zuzendarize, Urko Duarte. San Fidel ikasketa buru itxaso Gasteiz aurrekoa. Egunon danori. Ni egonitzen hemen San Fidelen ia 7 hilabete, uztailien 5. Eta zan martxan ibiltzeko, edo laguntzeko, edo bultzatzeko, udako kursoak, komunitate energetikoa. Benetan gai interesgarria eta gerkoa. Eta horre esan hemen, nik neuk, amen, nire deporan izan zen monjana, karmelitzena. Amenik esan amen, irakurtzen da idazten. Eta gehitzen, sumar, eta nina amen para sumar. Uden egonitzen moduen, gerbe programa berrizegaz. Hau estin programa, dekoz 50 proiektu, eta etxen de fusinio bat, zientzia, teknologia, ingeniaritza, arte eta matematika. Eta dino, sortzen dela hau munduen konplexua dalako. Eta gure gazte berrizek, ikesteko aurre eitzen mundu hori. Eta benetan da, para sumar, esan dute moduen. Bueno, bai, dino mundue konplexu edala, ez da? Baina nik esan gure gaztieri, mundue konplexue beti izen dela. Zuen aitzitxe amuman denboran, zuen gurasoan denboran, bebai. Variable diferentiek ez. Zegoen dauz teknologi berrizek, orduen ez egon, eta beste geuse asko. Bueno, San Fideleri esan zorionak, zehau programa da gure gaztieri laguntzeko geure dire gure etorkizuna. Eskerrik asko. Orain ego dezera, mesedez, Iñaki Orbe. Egunon guztioi, lehenik eta behin, gure hezkuntza sailburuaren agurra eta babesa helarazi nahi dizuet. Agenda arrazoigatik gaur hemen egon ezin badu ere, proiektu zoragarri hau txalotu eta zuen lana balioan jartzeko eskatuz bidali hau. Niretzat, ohorea da hezkuntza saileko lurralde ordezkari moduan, STEAM azoka honen hasiera ekitaldian parte hartzea. Gaur, hemen elkartzen gara zientzia, teknologia, ingeniaritza, arteak eta matematika. Hau da, STEAM arloak. Ardatz dituen ekimen garrantzitsu honen inguruan.
Bereziki agurtu nahi ditut, udal agintariak, Bizkaiko gotzaina eta noski hezkuntza komunitateko kide guztiak, irakasleak, ikasleak eta familiei eskerrik beroenak. Gaur, harro sentitzeko eguna da. Hemen ikusiko duguna ez dira soilik proiektuak. Horien atzean ikasle eta irakasleen alegina, ilusioa eta lanaren emaitza daude. Egunero egiten duzuen lanak erakusten du gure hezkuntza sistema gai dela berrikuntza, pentsamentu kritikoa eta jasangarritasuna sustatzeko. STEAM arloak sustatzeko ekimen honen gure hezkuntza sailaren estrategiarekin bat egiten du. Gaitasun horiek lantzeak ikasleak ezagutza eskuratzeaz harago eramaten ditugu. Etorkizuneko erronkei aurre egiteko prestatzen ditu. Eskertu nahi dut bereziki irakasleen konpromisoa. Zuek zarete ikasleen gidari eta inspirazio iturri. Eta nola ez zorrenak ikaslei gaur erakutsi diguzurako hezkuntza ez dela bakarrik ikasten jakitea, baizik eta sortzea, eragitea eta partekatzea. Azkenik, eskerrik asko azoka hau posible egin duzu guztioi. Hemen ikusten duguna gure eskoletan sortzen den ideien eta proiektuen aberastasunaren isla da. Etorkizuna zalantzarik gabe, esku honetan dagoela erakusten digu. Eskerrik asko bihotzez, gozatu egun honetaz eta jarrai dezagun elkarrekin hezkuntza hobetzen eta berrizten. Eskerrik asko. Bueno, Gorroño jauna, Orbe jauna, Eliz Barrutiko ikastetxeetako zuzendariok irakasle, ikasle guraso, kazetari, eskerrik asko, eta egun on guztioi. Pozik nator, beste behin zuon artera. Laugarren aldia da eta aurrekoetan be, argi eta garbi geratu da talentuz betetako ikasleak zariena. Maria Zulanda ikasleak ezagun egiten diatzue, aur eta gazte literatura ugan idatzi dauana da. Ara zer dinoan talentua dalata, talentua sensibilitate berezia da, baina batez be talentua lana da. Pentsamentu horren atzetik mundu bat dago. Azken baten alegina ekintzako izatea eta disiplina ezinbestekoak dira talentua garatzeko eta behitu. Gaur hemen alegin horren frutu garbi batzuk.